Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Zenide maiteok, presta ezagun geure bihotza geure anima, Eukaristionetan parte hartu alizateko. Erruk jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti saltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Jainko gure jauna, egizu gur zaitzagula bihotz-bihotzez. Eta maita ditzagula gizon emakume guztiak egiazko maitasunez. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi beizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Hasiera liburutik. Jainko jaunak zerulurrak egin zituenean, ez zen artean landarerik lurrean, ez da belarrik erneta. Jainko jaunak ez baitzion oraindik lurrari euririk eman, eta ez baitzen gizakirik lurra zaintzeko. Hala ere, lurrazal guztia ezetzen duen lurruna zerion lurrari. Orduan jainko jaunak gizona moldatu zuen lurreko hautsez eta bizi arnasa bota zion sudur zuloetara, eta gizona bizidun gertatu zen. Gero jainko jaunak baratzea landu zuen Edenen sortalderantz, eta han ipini zuen berak moldatutako gizona. Jainko jaunak mota guztietako zuhaitzak sortu zituen lurretik, begientzat eder eta ahoarentzat gozo. Eta baratzearen erdian biziaren zuhaitza eta ongiaren eta gaizkiaren ezagutza ematen duen zuhaitza landatu zituen. Jainko jaunak gizona hartu eta Edengo baratzean ipini zuen, landu eta zaindu zezan. Eta agindu hau eman zion: baratzeko zuhaitz guztietatik jan dezakezu, baina ez jan ongiaren eta gaizkiaren ezagutza ematen duen zuhaitzetik. Hartatik jaten baduzu, hil egingo zera. Jaunak esana: bedein kabeza nere animak jauna, bedein kabeza nere animak jauna, bedein kabeza nere animak jauna, jauna ene jainkoa, bai handia zarela, distiraz eta unditasunez zaude jantzia, argi zinguratua,
soinekoz bezala. Bedein kabeza nere animak jauna, denak zure zain daude, bere garaian zuk jaten emateko zain. Zuk eman eta haiek harrapatzen dute, zuk eskua zabaldu eta ondasunez betetzen dira. Bedein kabeza nere animak jauna, zuk arnazak kendu eta hil egiten dira, hauts izatera itzultzen. Zuk arnaza bidali eta berriro sortzen dira, berritu egiten duzu lurbira. Bedein kabeza nere animak jauna. Aleluia, aleluia, aleluia. Zure itzada egia jauna, zagara gaitzazu egiaren bidez. Aleluia, aleluia, aleluia. Hauna zuekin, Jesukristoren Evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan, Jesusek jendeari berriro dei egin eta esan zion, entzun denok eta ulertu ongi. Ez da ezer kanpotik gizakiaren barrura sartuz, hau kutsa dezakeenik. Barrutik ateratzen zaiona horrek kutsatzen du gizakia. Jendea utzi eta etxeratu zenean, hitz horiek esanaiaz galdetu zioten ikasleak. Jesusek esan zien, beraz ez duzu ezer zuek ere ezer ulertu? Ez alduzue ikusten kanpotik sartzen zaion ezer ez dezakela gizakia zikindu. Sartu ez bazaio bihotzean sartzen zabelean baizik eta handik kumuntzulora doa. Hitz hauekin janari guztiak garbiak direla adierazi nahi zuen. Eta gaineratu zuen barrutik ateratzen dena horrek bai egiten duela gizakia zikin. Izan ere barrutik gizakiaren bihotzetik ateratzen dira asmo txarrak, lizunkeria, lapurketak, hilketak, adulterioak, diru goseak, gaiztakeriak, maltzurkeria, lasaikeria, bekaizkeria, irainak, arrokeria, burugakeria. Gaiztakeria hauek guztiak barrutik ateratzen dira, eta hauek dute kutsatzen gizakia. Jaunak, ezana? Barrutik ateratzen zaiona horrek kutsatzen du gizakia. Zein egi galanta, Eta badakigu, hala dela. Baino ez dugu onartu nahi. Porque hori onartzeak esan nahi du gu ere hainbat eta hainbat gauz egiten ditugula. Hemen azaldu dien hainbat eta hainbat gauz. Eta ez gaude hortako. Baino santutasuna zer dan, buelta bat eman nahi diot edo zuei aurkeztu nahi dizuet, gogo eta txiki hau. Santutasuna bakarrik da, guk geure barruan, geure irudia jartzen dugun jainkoa botatzea, besterik ez. Geure barruan dugu jainko bat, askotan. Eta askotan jainko hori gugea.
Bestek baino hobetogo egiten ditut gauza hauek, bestek baino gehiago maitetzen dut, bestek baino pazientzi gehiago dut, bestek baino, eta hor, barruko aldare horretan, jainkoa jarri berrian, gu geu jartzen gera. Eta santutasuna hoxe da, gu geran jainkori botatzea, besteik ez. Horrek botatzea humiltasunean bizitzera gonbidatzen gaitu. Humiltasunean bizitzea zer da? Egian bizitzea. Ez naiz perfektua. Batzutan, hau ertetzen zait barrutik, batzutan pazientzi gabe bizi naiz, beste batzutan, beste batengatik gaizki pentsatzen dut. Baina danok, eta nile lehena. Hori da santutasuna, egian, hori da humiltasuna, egian bizitzea. Eta ez dakizu ezen olako sama kentzen dugun geure bizitzatik. Hoiz eskatzen diogu gure jangoikoari. Lagundu gaitzan sama hori kentzen. Decía que sabemos, hay que decir muchas palabras para decir y para saber cuál es la verdad. Y la verdad del ser humano la sabemos todos, que no somos perfectos. Aunque creamos que sí. Aunque nos pongamos un bisón de 1.000 euros encima, aunque tengamos un Ferrari en la puerta de casa, aunque sea la persona más guapa del pueblo, pero aún y todo no somos perfectos. Y eso lo sabemos todos, Lo que pasa que solo se lo afirmamos a la almohada. Allí cuando nadie nos escucha. Allí es cuando lloramos de que ese Dios que hemos creado en nosotros mismos no nos puede salvar. Debajo de esa sábana en donde somos humildes. Cosa que no puede Dios con nosotros, Dios no hace con eso, Dios no llega a conseguir que nosotros vivamos en esa humildad, pero sí que la almohada y la cama y la falta de luz lo hacen, ¿no? Y esa es nuestra verdad. Nuestra verdad no es que no somos nada, No. Nuestra verdad es que nuestra esperanza y nuestra fuerza no está en nosotros, sino está en aquel que nos ama con locura, aun no siendo perfectos. Y no sabes, y lo sabéis seguro, no sabéis qué peso uno se quita de encima. Porque no tengo que ir cumpliendo esto para que me vean que soy bueno, para que me vean, no. Soy así, imperfecto. Y eso me hace ser original. Me hace ser yo. Y mostrarme tal como voy en la vida, sin ninguna careta. Pues eso le pedimos al Señor. Que vivamos en humildad. Que no es otra cosa que vivir en verdad. Para que quitemos de nuestro altar interior la imagen que tenemos de nosotros mismos y que pongamos al verdadero Dios, Él que nos ama con locura y se entrega cada día y va al encuentro de todos nosotros. Herriak egitean